Durangoko konparteta egun nien, martzen 31an, 38 nien, hiltzan nire amaiza bat, 18 urtaz. Bai, bombardaketan dugu? Ez, geixorik. Eta haren entiar gure, etxe hauten gauzela, etxe horien, nien egon horren, Bermeoko amen nahizta bategaz, iseko bategaz, eta nun etorten nien egazkin joko etxe behar, eta iseko zen zen, betxu, papela botaten, beraile usan nien zahartien pistolako zen. Durango. Eta horretarakoan, abadina etorren zegoen, Durangon, dugun justo nentzien zerbitzari eguen, nire arreba bat, Agustina. Abaino etorzen, entiarra. Da harratzaldien, eskaluzti guzan, etxera, Durangora. Eta Durangora doila, amertraila bien montorretan. Da joa bien nuen, mokorra, bizik guztireko horretu zen. Eta zer eratu zuan, betiko, elbarri? Elbarri. Torne arrenkada, justo joka. Eso, para señora que existe una cosa batzuk, arremantzio barik. Eta kalzore, altzaua bat, Luis Muritxak. Bertan bizizan, onduen, Luis Muritxak ontorretan, marmonestien inguruan, haizeko albeskutan harta, haizeko erretik.